Oiartzuarra zara eta bizelagunen batekin liskarren baduzu, zaratak direla txakurren batekin edota lusaien batekin, bada Oiartzungo udalak bitartekaritza zerbitzu bat abiarazi du herritarren ongizatea sustatu asmoz. Sortu da pixkat behar batetik, gaur egun arte, bai udaltzainetatik, bai ongizatetik, beste modu ez ofizial batean inden lan bat izan da, iritsi dien liskar horiek soluzio bide bilakatzen. Honekin dakagun helburua da, orain arte modu naturalago batean edo inden hori, pixkate formalizatu, forma bat eman, eta bitartekari lan egingo duen pertsona, xanet izango da, pixkat formatu gai honen inguruan. Eta helburua zein izango litzake, helburua da herritarren artean egunerokotasunean sortzen dien liskar txiki edo bizikidetza arazo horiek, gehiegi korapilatu baino lehen, edota epaitegitara iritsi aurretik soluzio bat bilatu edo adostasun batea iritsi, ez? Garrantzitsu ikusten dugu adostasun hori, askotan epaitegitara jotzen dugunean, normalian galtzaile bat eta irabazle bat ateatzen da epaitegitatik, eta modu hontara lortuko genuke bi aldeen arteko adostasun bat, pentsatuaz etorkizuneako bizikidetza hori adostasun baten ondoren erresagoa eta hobiagoa izango dela. Eta azkenean herritarren bizikalitatea hobetuko genukela, ez? Inorrentzat ez delako erosua bere egunerokotasunean liskar horrekin bizi beharra, ez? Normalian liskar horiek gaina bizilagunekin edo ez gertuko jendeekin egunerokotasunean ikusten zuen jende horrekin izaten dira, ez? Orduan garrantzitsua horrei irtenbide bat bilatzea. Egokina izango litzake, herritarra bea gure bila etortzia, bai udaltzen gora etorrita, edo udaltzen gora deituta, eta eskatzia bitartekaritza bat, gatazka badakan momentuan. Baina, orain artekoetan, oandik jendeak ez dakienez zerbitzu hau prest dagoela, gu jungea ikusten dugunean gatazka bat dagoela, bai lankideen aldetik, edo ikusi dugulako lehendik dagoen gatazka bat, gu jungea behien bila, eta eskaini dieguz bitartekaritza zerbitzu hau. Partaidetza borondatezkoa da, bi aldeek behar dute aurrera eramateko borondatea, eta nahi dutenean utz dezakete. Era berean bitartekari lanetan dabilenak blokeatuta daudela ikusiz gero, edota jarrera honik ez dela, bertan bera utziko luke prozesua. Gu azkenean inpartziala gea, neutrala gea, nik egiten den gauza bakarra da, beraien lagundu erabakiak hartzen. Erabakiak beraiek hartuko dituzte, nik ez dut epai lanik egiten, nik ez dut beraiek hartuko dute, erabakiak hartzeko zea bere daukate eta eduki behar dutena da jarrera bat, bai errespetuzkoa eta empatiazkoa bestearekiko. Hori eskatzen zaie hasiera-hasieratik. Honea datoz gauza konpontzea, orduan konpontzeko eduki behar dute jarrera bat positiboa eta helburu horiek aurkitzeko modukoa. Bitartekaritzan parte hartzeko konpromiso batzuk hartu behar dira. Konpontzeko borondatea izateaz gain konfidentzialtasuna ezinbestekoa izango da. Hau konfidentziala da alde guztitatikan, bai behaien aldetikan eta bai gure aldetikan. Bilera hauetan hitz egiten dena nik bakarrikan dakit, eta ez dut nire lankideekin ez dut komentatzen ezer. Eta nik ere batek esan dakoa bestearekin ez dut hitz egiten, eta elkartzen dian arte batak bestearen berri ez du edukitzen. Ona daukana bestalde da ez daukala inongo gasturik. Epaitegitara jote bat zea dauzkazu gastuak, bai diruz eta bai mentalak, eta hau izaten da, azkenean da prozesu bat, udalak hartzen du gure gastua, eta behaiek ez daukate inongo gasturik. Eta beti daukate aukera, ongi ateratzen ez bada, epaitegietara jotzeko. Orduan, probatzatik ere ez da ezer galtzen. Prozesua azkarra dela esan digu bitartekaritza lanetan dabilen udaltzainak. Normalki astean ordubeteko saio bat egingo da. Aurreneko saioa bakarka da, prozesuak nola funtzionatzen duen azaltzeko. Eta gero ja, bi aldeak onartzen badute bitartekaritzan prozesua hastia, orduan ja berriro barnak hartzen ditut, eta behaiek kontatzen diate bere gatazka nondik datorren, beraien ikuspuntua gatazkarena, eta nik hortik hartzen ditut datuak, eta ikusten detenean ja biak elkartzeko modua, elkartzen ditut, eta hor ja bien artean iristen dira adostasuneta, edo ez. Baina, saiatzen da adostasuneta iristea. Liskarrak normalian izaten dira, gehiengo bat izaten da bizilagunen arteko orduz kanpoko soinuak edo liskarrak,
edukitzen dituztena behaien artean. Izan daitezke ere bai, txakurrekin dauden liskarrak edo landa eremuan, mugan horko 20 zentimetron gora bera horiek, ez diala adosten zeinenak dian, edo pasuak, animaliak pasatzea lursail batetik bestea. Holako gatazka ugari izan daitezke, honekin konpontzea egongo litzakena. Prozesu honen bidez diote bi aldek irabaz dezaketela eta emaitza oro har positiboa dela. Urte hasieran hasi zen Xanet kasu hauek eramaten, 5 bat kasu eraman ditu, egia da pare bat ja itxita daudela eta itxi dien horiek ondo bideratuak izan diela, orduan nik uste dut herritarrentzako zerbitzu positiboa dela. Gero ematen digu jarraipen bat, behinat bukatutakoan, hilabetera edo deitzen digu, berra ondo di joan, edo pixka trakestu dan, edo behintzat jakiteko gauza aurrera di joala. Finean Oiartzungo udalak bilatzen duena da dagoeneko nahiko judizializatuta dagoen gizarte hau ez gehiago judizializatzea.